Kaixo lagunak, urte berrion, zer moduz? Gu bikain hemen. Gaurko saioan zaharra eta sagardoa izango dira protagonistak. Eta mundu hau hobeto ezagutu nahi baduzue, hurbildu zaitezte pantailara edo nire sukaldera, kupelera hurbiltzen zareten bezala, sagardotegia. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Leire Alkorta ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, Joseba, eskerrik asko. Plazer bat zuen izatea, eskerrik asko zuri. Baina, hemen dago, Leire da, Sagardoetxeko komunikazio arduraduna, aurreko barten erreportaje poli bat inzenigun, eta gaur beste bate badaka prestatuta, eta aldi berian, sukaldian ibiliko geha, ezta? Ala dirudi. Zemuz moldatzezea sukaldian? Bueno, moldatzen naiz. Moldatzezea? Ez du baino okerro, segurazki, baina bueno, moldatzen naiz. Esate una moldatzea la oso fein ibiltzea, Eta badakit, eskutzik etzeala etorri, hor ekarrituzu gauza mordo bat. Bai. Guantxe garatuko ditugu, errezeta prestatzen duen bitartean ningo dugu azpizuna, saltxa bat zagardona nola ez, eta lagungarri batzukin. Ados? Primeran? Adi lagunak, hortxe gelitu, saio eharra datorreta urti hasteko. Bueno, lagunak, eta Leire, garaituko izuet, pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean. Azpizuna ingo deuna da, pixka garbitu, jarriko dugu olilua fuerte, gatza eta piperra botako jo, eta ingo dugu markatu eta atea. Hola, osoikan garbituta. Hortxe bertan ingo deuna da, tipulina txiki jarri, baratzuria txiki, ondo gorritzen dianian, ingo deuna da, zagardo pixka bota. Zuk aukeratuko zuzein jarriko dugu, bale? Eta hori murrizten danian dena, gero ingo deuna da, ikusiko dugu birrindu eta iragatzi nola gelditzen dan, gero ingo deuna da, azpizuna bertan epeldu, platera eratzeko. Ados? Bale, horrei lagungarri bezala, ingo izkeuna da, hemen perretxiko batzu dazkau, hemen dikane pare bat ale hartuko ditugu, dena txukunduko ditugu, salteatuko ditugu, eta azpizunan onduan lagungarri jarriko ditugu, eta hoi gutxi balitz, konpotatxo bat egingo dugu lagungarri bezala. Hemen dekau zagarra, dazkau albarikokiak, maspasak, dazkau pikuak, pasak ebai diala, azukre eta limoi pixkat. Ingo deuna da, lehendabizi zagarrak zuritu eta garbitu, bota azukrekin da urtanto batekin eta limoi txorrota bat, eta gero gainuntzeko frutua botako izkio, eta urrutziko dugu lantzen. Ados? Bueno, eta guain, esan deu zein behar deun, lana banatuko ditugu, zagarrakin hasiko zehazu, bale? Emango zu zagarra, emango zu zurigailu bat, edo labanakin moldatzen bazea hortxe dakazu, zu nahi desun bezala. Bai, labanakin, Venga, ezin hobe. Ba, hau hemen txutziko deu, eta nik azpizuna garbitukoet, markatukoet, eta martxan jarriko gea. Konpotaiteko jarri behar deut hauxe. Ingo deuna de bai, botatzen denean zagarra, azukre botako deu eta ur txorrota botako jo. Zergatik bezala azpin peatzen hastea, eta ez peatzeko botako jo ur pixkat, tapa jarriko jo, eta dana ura botatzen hastean nian zagarra, orduan ja tapa kendu, eta gainuntzeko zagaia botatzen jungo gea, bale? Bueno, hau listo, eta esan dakoa, nik azpizuna garbitzen hasiko naiz, eta min gaina eman berdi baldi beria, berdina esate betita. Inberdia zuena da kontatu zeko topatuko deu, Astigarragako Sagardoetxe o museo hortan. Oso ondo. Bueno, Astigarragan dago kokatuta Sagardetxea, ondo esan dezun bezala, eta, Sagardetxea da Sagardoaren museoa. Azkenean da gune bat, zati ezberdinetan banatua dagona, eta museoaren helburu nagusia izango litzateke, Sagardoaren kultura kaleratzea eta ezagutzera ematea, ez? Agian egia da, jendeak, asko ezagutzen ditula sagardotegiak, edo, sagardotegiko menua eta txotxaren erritua, baina bai egia da, askok guzti horren atzean dagona, gian ez duela hain ondo ezagutzen. Orduan, hain zuzen ere, museoa irekitzearen arrazoietako bat, horixe bera izan zen, kultura hori kaleratzea, eta horretarako, 3 gune dauzkagu, daukagu sagasti bat, museogunea edo deitzen dioguna, eta azkenean, dastaleku bat, sagardo dastaketa batekin amaitzeko. Ama egia esan, zeleku eharra, ez da? Barri bilizinan aurreko reportaian hor sagarra biltzen eta dana, ez da? Ikusi zen unez. Hoxe da lekua. Zu ibili altzea baina sagarra biltzen? Ibili naiz. Gaina guain zahar txiki bat jarriet, 50 zahar ondokin, eta hortzen nabil nire
trikimena egiten, bai. Bueno, ba, nahizunean gonbidatuta zaude, Baina guztai zaitek, bai, isiakin azkarra naiz, Piketxo bat ingo deu, nahizunia. Txapelketatxo bat indezakegu. Txapelketa bat, hori da. Ba, hoxe, sagastian... Hori da gune bat, eta gero beste bi esan dezu dazkazuela, ez da? Hori da, bai, daukau museo gunea deitzen dioguna, eta bueno, hemen ja daude azalpen panelak, tresna ezberdinak, ikusentzunezkoak, eta hemen ja bisitariei azaltzen diuna gehiago da, elaborazio prozesua, pixka bat jatorria, sagarraren historia, sagardoaren historia, sagastiko bisitarekin osatzeko, ez? Eta, ja hori dena azaltzen diegunean, bukatzeko, normalean zatirik, gehien gustatzen... Kata, no? Dastaketa, hori xebea. Eta hor, sagardoa ematen diogu dastatzeko, baina sagardoazkan, baita ere, beste produktu batzuk iten dianak, sagarrakin, muztioa, edo... Sagargozua, edo... Hoi da. Eta adibidez, han bertan iten dituzue gauzake bai, edo... Ekoizten dira bertan? Iten dugu gure sagastiko sagarrekin, zukua iten dugu, muztioa, eta gero dendan saltzeko aukera daukagu baita ere, eta iten duguna da udazkenean, sagarraren uzta garaia danean, oso aktibidade polit bat, da egia esateko familia artean eta gozatzeko oso aproposa, eta iten duguna da sagar muztioa bertan ekoiztu. Ze ona. Familiak etortzen dira, helduak beraien umekin, eta sagastian ibiltzen dira sagarra biltzen, eta ondoren, iten dute prozesu guztia, sagarra txikitu, estutu, eta beraiek, muztioa egin. Ikusteko nondik ateatzean zukua, nondik noa, eta... Hoi da, ez, azkenean ikasteko baita ere, nondik datorren, ez, guzti hori, eta, egia esateko guzti ebiltzen dira. Umiak eta helduak ere bai, Eta nola dia, adidez, bisita horiek, nola jun behar da, bakoitza nahi du nian, ordutegiak daude, taldiak inbiar dia, nola kudeatu? Pixka denetik, bisita runtak, printzipioz bai banakakoentzako edo bai taldentzako egin daitezke, eta taldeantzako bai, normalean beti aurrez erreserba bat itea hobe izaten da, bai. Bai, area junda lekuik ez egon, edo ez eoteko trizkantzen. Hoi da, gero askok ere, hizkuntzaren batean nahi badute itea, igual, euskeraz eta erderaz, edo ingelesez, edo frantsesez baita ere egiten ditugu, eta horiek bai behar izaten dute aurrez erreserba bat. Eta gero banakakoak, erreserbarik gabere jun daitezke. Eta gero, udazkeneko... Astelenetik igandea, oze egunetan, egunero dago irikita, Astelenetan itxita izaten dugu, eta asteko egun bakarra astelenetan itxita izaten duguna, uztaian eta abuztuan izan ezik, baina gainerako urte osoan zehar, astelenetan itxita izaten dugu. Eta gero, asteartetik igandera goizez eta arratsaldez ere bai. Nungo jende gehiago topatzen da bertan? Kanpotarrak atzerritarrak gehiago juten dira, bertako jendia, euskaldunak, gehiago ez dakit egoaldi nazionalak, o mundikan etortzea jende gehiago? Bueno, pixka denetikan egia esateko, eta hori bai aldatu da azken urtetan, ez? Museoa 2006an zabaldu zanetik, baina baritu dugu guk ere, bisitarien jatorria, asko aldatu dela, ez? Igual hasiera batean gehiago Euskal Herriko jendea zan gerturatzen zana, baina, orain gaur egun ja egia esateko mundu guztitik. Guk biltzen ditugun datuen arabera, 153 Euskal Herriko bisitariak ditugu, Euskal Herriko provintzia ezberdinetakoa. Erdila gutxi gora bera esango genuen. Hori da. Eta gero, 124 gutxi gora bera Espainiako bisitaria da, eta beste 23 gutxi gora bera Europarra. Eta gero dago 108 bat hor, estatu batuetakoa, eta... Eta japonesak eta asiatikoak eta olakoak ere bai, azteratzen dira, ez da? Bai, hasi dira etortzen, eta gainea oso kuriosoa izan zen, bapatean asko gerturatzen bezala hasi zielako, eta, egia esateko garatu genuen mugikorrarekin egiteko bisita autogidatu bat edo, eta japonesez ere badaude... Japonesez zein aritzen da? Bai. Zu aritzen zea? Bale. Ez, japonesez oraindik momentuz behintzat ez naiz aitzen. Etorkizunean batek daki, baina momentuz behintzat... Momentuz ez, etorkizunean zene daki, oso ondo. Hori da. Eta zezan behar nizun. Norako bisitak izaten dira, zenba denbora iratu bisita baten, nondik noa, zer da... Bisitak normalean izaten dira ordu betetxo bat edo, eta normalean beti sagastian hasten gea bisitarekin, guztiaren jatorrian, sagarrean eta sagastian, eta hor azalpen batzuk ematen dizkiegu, ze motatako sagarrak erabiltzen dian sagardoa egiteko, eta gero behaiek lanean jartzen ditugu baita ere, sagarrak biltzen, edo azaltzen zaie pixka bat, lehen garai batean, sagardoa nola egiten zan, ez? Eta pisoiak ditugu, eta erakusten diegu, nola jotzen zuten sagarra pisoiekin, eta horrelako ekintzak egiten dituzte. Gero museo gunean, bueltatxo bat ematen dute baita ere, eta bukatzeko dastaketa bat gutxi gora bera, denera
ordu bete bat edo. Ordu bete bat. Ados. Eta asko aldatu da, esan desun bezala, leno sagardoiteko modua, o guainitean modua? Bai, bueno, aldatu dana da batez ere, azkenean... Makinaria, ez da? Bai, makinaria eta tresneria asko aurreratu da zentzu horretan, ez? Gero azken finean modua ez da inbeste aldatu. Azken finean egin beharreko pausoak berdina jarraitzen dute izaten, ez? Sagarrak bildu inberdia, gero sagarroiek garbitu, aukeratu, txikitu, estutu, eta, bueno, zuku hori, kupelean sartu, eta, bueno, horrek hartzidura egiten du sagardoan bihurtzeko. Baina bai aldatu da, bueno, horretarako erabiltzen den tresneria, gero prozesu guztia ere oso zainduta dago, ez? Garrantzia handia ematen zaio, bueno, bai garbiketari, bai sagarra jasotzeko momentuari baita ere, bere heldutasun egokian egotea, baita ere ze sagar mota erabili, eta, bueno, nik usten detor bai ezagutza bat txakonagoa. Ikusi etor evoluzio bat egon dala, bueno, bai upategi guztietan, txakolindegitan da gertatu dan bezala, eta argogitetan jendiak guain fundamentuak inititula gauzak, ez da? Eta gauzak txuku nahiz, azkenian ia, ez egin honain lan antzekua da. Dana bildu behar da, dana jaso behar da, gordin behar, behin da txukunin, ez da? Bai, txukunin, eta garrantzia dauka, gaina produktua kalitatezkoa izatea, eta horrek ere balorea ematen dio azkenean egindako lanari, ez? Eta laguntzen du baita ere kasu honetan, sagardoa merkatuan, bueno, behar duen tokian jartzen, ez? Eta, bueno, nik usten dut alde horretatikan, Balan txukuna eta beharrezko egiten aizate, batutan ematezun bai sagardua dela, batallako zerbait, emate gure ez dula, eta egia esan zen balandakan, ze sagardo honak dauden, eta emateu sagardua dela, hola, jendeak, txotxa irikita lurra eroitzea igual dula, hor urria botatzen aizatela lurrea, ez da? Bai, nik usten dut alde horretatikan zuk esaten zenuna, ez? Bueno, txotx garaian eta, bueno, azkenean errituak berak, bueno, dauka bere xarma, eta egia da, kanpotik etortzen den jendearentzako bada gauza oso berezi bat, eta bertako jendearentzako ere bai, denek gustatzen zaigu sagardotegira jutea, baina horretaz gain, produktu bat da, eta zaindu beharreko produktu bat, eta bueno, azkenean oso garrantzitsua da, kalitate hori bermatzea, eta, bueno, Euskal Sagardoa jatorri izendapena ere sortu da, baina zuzen ere, bertako sagarrarekin egindako sagardoa ziurtatzen duen ziurtagiria, eta, bueno, hor bada lan bat egiten ari dena, eta egin dena. Lan asko egiten aizate, eta indarra hartzen nahi da, eta zorionez, produktuak bere indarra hartzen nahi da, ez da? Bai, berkatuan bere tokia izaten, eta azkenean, bueno, bai txakolina, eta bai ardoa bezala, bere tokia izatea. Berdan bezala, dudi gabe. Bueno, hemen txea nik hemen batzuak txikitzen egin naiz eta tipulinak hortxe askatan zan, hor azpizun egin deun lekuan, eta konpota moantxe jarriko dugu martxan dena txikitzen zunean, oso ondo horrela, ez gehiagit txikitu, bestela desin ingo zaizkiguta. Ingo deuna da hemen txe bota batzuak, eta hor bota sagarrak nabazu bertara, bai, ur pixka jarriko izulen da bizi, behitu, ur pixka eta azpin, pixka bakarrikan, eta ingo deuna da, jungo geana da bitarten erreportai bat ikustea, Leirek prestatu duna, eta ikusiko zuen Gabonetako ezinobia. Guazen bertara. Apa Joseba, eguerdion, Leire naiz eta sagardetxean gaude, Astigarragan, Sagardoaren museoan, eta aurrekoan sagastiko bisita egin genuen, museogunea ere bisitatu genuen, eta gaur dastaketa berezi batekin gatoz. Hain zuzen ere, goxokata izeneko dastaketa bereziarekin. Beraz, zentzumenak martxan jartzeko eta jolasen aritzeko prest, bueno, guazen, etorri nerekin eta goxokatari hasiera emango dugu. Orain museoko zatirik oberenetarikoa dator, dastaketa. Hain zuzen ere, goxokatari hasiera emango diogu, eta horretarako gure zentzumen guztiak martxan jarriko ditugu, lehendabizi usaiak, usaimena landuko ditugu, horretarako hemen gune honetan 14 esentzia ezberdin dauzkagu sagarrarekin eta naturarekin erlazionatutakoak, eta ondoren, dastaketa bereziari hasiera emango diogu gozoak eta garratzak, zapore ezberdinak dastatuz. Bueno, usaimena lantzeko garaia iritsi da, eta horretarako, hemen ikusten dituzuen ontzi berezi hauek erabiliko ditugu, eta hau oso erresa da, hemen egin behar dana da, usaindu eta imaginazioa martxan jarri, bai? Haize pixka bat botako diogu, eta
usaindu eta gero, pentsatu behar dugu, ea zer gogorarazten digun usain honek. Eta jakiteko, ea gure susmoak zuzen edo oker dabiltzan, gero, usaimenak landu eta gero, ikusiko dugu benetan, uste genuenarekin bat datorren, edo ez. Bueno, goxokatari hasiera emango diogu, eta goxokata honek daukan berezitasuna da, ezagutuko ditugula eta dastatuko ditugula, 3 sagardo ezberdin. Batetik sagardo naturala, bestetik aparduna, eta azkenik izotzezko sagardoa edo postreko sagardoa. Seguraski, gehientsuenentzat sagardo naturala ezagunagoa izango da, baina, bertako ekoizleak ere hasi dira beste mota bateko sagardoak dastatzen. Eta goxokatak ematen digu aukera beste sagardo horiek ezagutzeko. Eta nola dastatuko ditugu? Janariarekin uztartuta. Hemen Euskal Herrian izan baditugu bertako produktuak, oso maitatuak direnak eta oso garrantzitsuak direnak, eta hasiko gera dastatzen produktu hauek, lehenengo sagardo naturala dastatuko dugu. Kasu honetan, 100% bertako sagarrekin egindako sagardo naturala da dastatuko duguna, eta hain zuzen ere jatorri izendapena duen sagardo bat. Pentsatzen dut, sagardo naturala ezaguna zaigun honetan, erraz identifikatuko ditugula, ohikoak zaizkigun usainak, sagar usainak, natura usainak, eta gero dastaketa, sagardoa ezagutzen badizue, jakin badakizue normalean, zapore pixka bat garratzak edo mikatzak, nabarmentuko ditugula hauan. Eta, nola ez, gazta pixka bat, bertako gazta pixka bat dastatuko dugu, goxokatari hasiera emateko. Sagardoa aparduna gabon hauetan, kabarekin topa egin beharrean, sagardoa apardunarekin. Bertako intxaurrekin eta sagardultzearekin, oso non. Eta bukatzeko, zapar zapore goxoarekin bukatzeko, postreko sagardoa txokolate pixka baterekin gatzarekin. Bueno, Joseba, hemen gure gaurko goxokata, eta, gabonen bueltan gauden honetan, plan aproposa izan daiteke sagardoaren kulturaz beste modu batera gozatzeko, eta gu hemen txeongo gea zure zain. Beraz, nahi dezunen etorri eta ongi etorria izango zera. Leire, ze leku eharra ez da, eta ze kata eharrak. Oso kata hau gabonetan bakarrik eskaintzen zu esan deten bezala? Ez. Urte guztin dakazue? Urte guztin iteko aukera eskaintzen dugu. Bai. Eta gila zan, ze leku eharra dakazue dana, montatuta eta ze txukun da, zen balan niten dezuen, Egia esateko plazerra hundi bada, olako toki batia. Plazer bada, gudan nuntzako, zue bezalako jendia gotia, eta eskerrik asko, eta hau dan aurrea mamer deuta. Bueno, gauzat eskatu behar dizut. Zagardo bat bihar detonea botatzeko, eta murrizten jartzeko. Zein hartuko dugu? Bueno, igual botella guztia esirikitzeagatik, latatxoen bat? Latatxoen bat hartuko dugu? Bai, latatxo bat hartzen badeu, hor botako jau, ekarri nahi desuna. Nik aukeratukoet. Bai, eta ekartzen baituzu honea, eta erakusten baizki guzu, ze gauz ekarri zuen, eta hola ikusten deuz ekarri zuen, ezin hobe. Eta ni aldi berian, honi matxa pixka gehiago emango jot, eta hasiko Mentxe jarriko ditut, hola? Bai, jarri eta jun esaten guri zer ekarri ezun. Ekarri ditut, alde batetikan ikusten dezuen bezala, sagardo batzuk, lata formatuan. Bueno, igual batzuntzako nahiko gauza berria izan daiteke, ez? Igual gehiago ezagutzen deguna da, oain arte, sagardoa betiko sagardo botila, ez? Tradizionalean daukaguna, baina, egia da, orain ere, hemengo ekoizleak, eta, lau hauek hemengo ekoizleekin dako sagarduak dira, hasi diala baita ere, pixkat, produktua beha dibertsifikatzen, alegia, sagardo naturalaz gain, beste mota bateko sagardo batzuk egiten, eta baita ere, ontzi berriak egiten. Azkenean ere, egia da sagardoa, kontsumitu dezakeula, sagardotegian baina sagardotetik kanpo ere bai, ez? Zeitikan ez, ez dakit, mendian, lagunekin, edo etxian, beste testinguru batzutan. Beste dari asko edaten dian bezala, eta sagardu emateu ez bada txotxo, ez bada botatzen, ezin dala ean, ez da? Hori da, orduan, pixka bat, merkatuak ere, egia da kontsumitzaileak ere, beste gauza batzu bilatzen ditula, edo beste, ez dakit, beste zaletasun batzu ditula, eta, horren arira, formatu berriak eta ere ateratzen nahi dira bertako sagardogileak, eta kasu honetan, latan ere baditugu sagardo batzuk. Txikitxo erabilikoet? Bale, primeran. Betu, gaina golpetxo dakala, erabilingo dugu. Oso ondo. Ezin hobe. Eta adibidez, hola eateko, sagardo hau. Beti esateu puskatu inbiar dela? Ez da, puskatu biharrikan, ez da? O bai? Bueno, egia da beti sagardoa pixkat hautsi edo in izan dela, ez? Egia da
sagardoa kupeletikan hartzen dugunean ere, beti kupeletikan ateratzen denean eta edalontziaren kontra hautsi egiten da. Eta tradizionalki horrela izan da, eta boteiatikan ere pixka bat ez, hautsi. Baina, bueno, bai egia da, orain ere, sagardoa kontsumitzeko modu berri batzuk ere sustatzen ari dira, ez? Badidez, sagardoa kopan dastatzearena, ez? Eta, bueno, kasu horretan sagardoa kopan dastatzen denean, ez da inbeste hausten, ez? Bueno, da, azkenean, kontsumitzeko beste modu bat. Oitxako linakine pasatu da, lehen omatezun dana puskatu itezela, eta guain kopan da hartzen dira, eta ez da puskatzen ez da. Bai, eta, bueno, horrek albidetzen dizuna da, ez dakit, kopan dastatzen dezunean, da dastaketa pausatuago bat, ez? Igual, txotxian zabiltzanean gora eta bera, trago azkarragoa da, eta... Gutxi eta zarri, eta venga barroa, eta hori kopan igual goxatzeko. Kopan da pixka lasaiago, eta, bueno, txinpartak berak ere denbora luzeagoan irauten du, orduan, bueno, tragoak ere luzeagoak izan daitezke, eta formatua beha da, igual, lasaiagoa. Eta nun ateratzen dira holakoak, egia esan betiko jatetxetan da hola hau ikusten deu, tabernetan hau handikan kostaitez hau ikustia, ez dakit nun saltzen dian gehien. Bueno, hauek, sagardotegian bertan, ekoizten dian sagardotegian bertan eskuratu daitezke, guk museoan ere dendatxo badaukagu eta bertan ere eskuratu daitezke, eta, bueno, nik usten dut azkenean, aipatu dizudana, ez? Pixkat gauza berriak dira, eta, bueno, pixkanaka ere jungo gea merkatuan gehiutusten. Sagardo naturalak dira. Eta hor ikusten duten adibidez botella hori, sagardo gorrilla? Bai, zein esaten diazu, hau edo hau? Bai, eta bat eta bai bestia. Bueno, bestia bizi goxo hori ustez ezautzatela. Hau ezagutzen dezu. Bai. Kasu hontan, hau da postrerako sagardo bat. Sagardo gozua, ez da? Bai. Izango litzake, sagardo naturala normalean, dastatzen dugu, jaten ekain bitartean, edo otorduan, eta hauia izango litzateke, postre bezala. Otordua egin eta gero, normalean, zerbait gozoakin ondo dijo ez, sagar pastel batekin adibidez. Bai, ointxa horrek eta gazta eta azte gainean jaten hor postrian, sagardo goxo bat hartzeko. Hoi da. Orduan, bueno, aipatu dizudan bezala den, badago pixka lotuta baitare, sagardoaren dibertsifikazioakin, eta, beste mota bateko sagardoak eta ekoizten hasi direla, bertako ekoizleak, ez? Eta hau ekarri deten hau, hau, Austrian egindako sagardo bat da, kasu honetan. Eta, da zaporetako sagardoa edo deitzen zaiona. Da, sagardo naturala da sagardo mota bat, eta daude apardunak, edo udardoak, udareakin indakoak baitare, ekarri dut beste botella bat. Eta kasu honetan hau da, zaporetako sagardo bat. Eta honen berezitasuna da, ikusten badezu kolorea bea ere, pixka gorriska da. Orduan, hemen dauden astuta, sagarre zukua eta maxusta. Ze hona. Hoi da, orduan, hori da beste sagardo mota bat, hemen oraindik agian ez da oso ohikoa, baina... Oso berezia inoizen una entzun da, esan dezuna udare sagarduare, bai, ez da? Udardoa deitzen zaiona. Bai. Udardoa, hoi hemen indako dare, bai? Ez, kasu hontan hau frantsesa da, Frantzian ekoiztutakoa da, eta, hemen udardoak ez dira oso ezagunak, ez dagoela... Enun sekula ikusi. Bai, ez dago tradiziorik edo, ez esan dezakegu. Baina, gaur egun badaude herrialde batzuk, asko iten dutena udardoa. Adidez, Austrian asko iten da, Inglaterran ere badago beste eremu bat, udardoa asko iten dana, eta, egia esateko, beste sagardo mota bat, pixkat gozoagoa dana, udareakin indakoa, eta, merkatuan dagoen beste aukera bat, ez? Guain eskatuko izut leire gauza bat. Bai, esan. Inbiar dizu itzein, erakutsi, taldi berian haue mosten junbiar zeo. Erditikan moztu, gehonia botatzeko, eta gero hau ja botako deun zaporek emateko, eta gero belarri hauek bai mostutzen jungo zea txirrikitxarreko. Bale, erditikan. Bai, erditikan. Erditikan olau zatitan, zuna esun bezala. Erditikan ni uste nahiko izango gala. Bale. Eta adibidez, esan deun zagarduak, gu beti hemen usten deu, gu gara zagardo gileak betian ikin deuna zagardua, gero badakigu Asturiasen ehundoko zagardua hola, eta gero pentsatzen dugu ez da hola inun gehiago zagardua, ez da? Bai. Eta azkenian esan desun bezala, Europan zagardua desente lekutan itea, nun gehiago itea zagardua? Sagarda toki askotan iten da, egia da, zuka aipatu dituzunak, igual diala ezagunagoak. Bai, gutzako bai bentsat. Gutzako bai, eta gainera dia igual ere, tokiak pixkat, sagardo naturalak eta iten mantendu dituzten tokiak, ez? Baina, azkenek urtetan adibidez, zubazenekin esate bateako sagardo egiten zala Suedian, edo Norvegian, Letonian, Austrian ere, aipatu deten bezala, Italian ere bai. Handikan esan desun herrialde horietatik sagarra asko tortzen dara, gure sagardo kiteko ere, bai, ez da? Batzutan. Edo ez, oleno behintzak gehiago, ez da? Egia da, bai, tarteka, bertako... Bai, nola hemen bi urtian behin egoten dan sagarra eta askotan ez da egoten, etortzen dira
Bai, kanpotik ere ekarri behar izaten Frantzitikan dute. eta barrutikan, ez da? Bai. Egia da, azkenek urtetan eta ere hemen, apostu handia egiten ari dela, geroz eta bertako sagar gehiago izateko, baina, kanpotikan ere ekarri behar izaten da, ez? Eta, egia da, beste herrialde batzuk ere hasi diala sagar daiten, eta, nazioartean bada olako... ez dakit, sagardoan pixka modan jarri da bezala, ez? Igual garagardoakin eta gertatu zen bezala oain dala urte batzuk, ikusten deu sagardoakin ere badaola olako mugimendu bat, ez? Eta, hain zuzen ere sagardo foruma ekitaldia, oantxe berri izan da gainea, eta, olako ekitaldiai esker, aukera dakagu, kanpuan iten dana hemen ezagutzera emateko, taldi berian ebai, hemen iten dan sagardoa nazioartean sustatzeko, ez? Hori da. Eta, pixkat ere, sagardo forumak, aurten bere 5. edizioa izan du, eta, egia da, azkeneko urtetan, azken ezakit 8-10 urtetan, bai aldaketa somatu dela, ez? Aipatu deun bezala leno, hasi diala gauza berriak iten, eta beste mota bateko sagarduak, eta, pixkat ere, inspirazio iturri edo, ez? Izan diala, eta, egia esateko, oso aberasgarria da, ez? Ikuste azkenean, sagarrakin, ze gauza desberdinak egin daitezken, ez? Eta konsumitzaile aldetikan, herrialde horietan sagardo asko kontsumitzea, gugemen gipuzkoarrak gehien kontsumitzen deuna gea, sagardotegi daudelako, edo nola da panorama? Pixka desberdina da kontsumitzeko modua ere. Azkenean hemen sagardua kontsumitzen dugu, etxian, baina oso lotuta dago baita ere, sagardotegia juteakin, eta egia da, usadi hori, hemendikan kanpora ez daukatela. Orduan, sagardoa kontsumitzen da, beste modu batea, ez? Dago sagardotegiko usadi hori, nun daukaten menu bat, ez? Guk hemen daukagun bezala, menu jakin bat, dastatzen duguna sagardoakin. Beste herrialde horietan, azkenean kontsumitzen da, boteiatik, eta bai izan dezakete jaki zehatzen bat, herrialde bakoitzean berea, baina ez daukate sagardotegiko usadio hori guk hemen ezagutzen duguna bezalakoa. Piskatzen zu hortan desberdina da. Leku dakaun kultura hori sagardotegiana hemen bakarrik handago. Bai, hemen Euskal Herrian bai, eta gero Asturiasen ere badute, baina, gero beste herrialdetan, ez daukate hori ez da modu berean bizitzen. Hemen sartaitik honea sartu ez, sartaia ondila faltazik zaiten, da hor txikila nola nahikoan ekan, hemen ikusi zuen nola zala murrizten nahi zaigun, ingoetena da pixka gaitxizu hori, hemen emango jo txitsa pixkat, martxan jarriko deu, eta perretxikoak bertara botako ditut. Besan de perretxikok batzuikin salteatuko ditugula. Baina nola batzuia txiki botako deun, ingoetena lehendabizi pixka zukaldatu, perretxikok, eta ondoren botako dizkio batzuiak, Aurrena berotzen utziko pixka, gio botako jot, eta guain batzuia txikitzen hasiko naiz. Usai goxua da, torre? Usai goxua da, Gauza ona bota dugunea, gauza ona. Bai, eta murrizten nahi zaigu, eta behitu ze saltxa potolo goxua gelditzen nahi dan, Eharra horretik guain lagaet batian, eta gero igual birrinduko deu, gio bertan sartzeko azpizuna. Eta horrekin nola soaz, bagoaz txerrik etxarrakaz, da? Zuzea, dildo emezuk esango jazu. Ezin hobe soaz, ezin hobe, banekin ondo biliko zinela, esan dezu nahi ondo biltze zehala. Zakitola nahikoa edo... Bai, nik usten de baiet. Oiek ja bertara bota. Bai, botako ditut? Bai, bota dena bertara, eta martxan jarriko deu. Eta gero ja, hor maz pasadazkau, maz pasak igual ikusiko dugu, erditikan, osoikan bota, ikusiko dugu. Hemen perretxiko desente egin ditundik, ez dakit perretxikoak azpizunagin, o azpizuna perretxikoekin jango dugu. Bagoaz. Eta hau etxen martxan jarriko ditugu, perretxikok listo, saltza eharra itxura hartzen nahi da, eta bitartean jungo geha Donostien hemen gozotegi batea. Suit Roma deitzen da, aurrekon gurekin hemen ontzan, erreportaiak ebain ditu, eta gaurkoan gaieta ehar batzukin ditu. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, olatz naiz, gabonak iritsi zaizkigoia eta gaurkoan kanelazko gaieta batzuk egingo ditugu nun hemen Suit Roman, Donostian.
orain gabonetan gaudela ja, behar dugu horrelako toke berezi bat jaten dezunean zerbait eta esatezu, gabonetan gaude, ez? Orduan, gure ideia izan da egitea gaieta batzuk. Forma desberdinekin egingo ditugu, eta zerrenak. Normalean, estatu batuetatik etorri dan gaieta mota izan da jengibrezkoa. Baina egia da, jende askori, agian fuerte egia, gogorregiak iruditzen zaizkie, zapore gehiagirekin, orduan, guk pentsatu dugu gaieta batzuk kanelarekin egitea. Gainera, errezeta hau oso errexea da, orduan, umeekin ere egiteko, orain oporretan daudela, tartetxo bat beraiek mantentzeko lasai, primera izango da. Hasiko gera ja gure kanelazko gabonetako gaietak egiten. Hasteko, gurin hartuko dugu, giro temperaturan egon behar da, ez da euskaiutik atera eta egon behar, ez da denbora asko kanpoan eukita ere ez. Orduan botatzen dugu hemen, eta azukra ere botako dugu. Orain dena, batidorera sartuko dugu. Gurinezko gaietak betidanik eduki ditugu, kafetxorekin jartzen dugu bat, pertsonalizatu daitezke, orduan errezeta horri eman diogu punto bat kanela sartzeko. Atera zaigun masa, perfektua da gaieta hauek egiteko. Orain, arrautz hartuko dugu, kontuz beti, zatitxorik ez gelditzea, eta hau ere bai, beste nasketarekin botatzen dugu. Egia da, Donostian oso tradizionala gerala, leku guztietara juten gera beti leku berdinera, gauza berdinak hartzen ditugu, orduan guk nahi genuen hori pixkat moztu eta buelta bat eman. Egia da, kanpora ateratzen zeanean oporretara eta gauza desberdinak ikusten dituzunean, esatezu, bagian horrelako zerbait faltako zan gure irian, ez? Guri kanpoan gustatu zaigun hori, honea ekartzea, hori izan gure ideia azkenean eta gure helmuga. Orain, irina botako dugu, beti tamizetik pasatuta. Horrela ez dira zatitxoa gelditzen eta masa asko zeleunakoa geldituko da. Orain, legami ere botako diogu, eta nola ez, kanela ere bai. Masan astuta dagonean ja, vainilla esentzia pixkat ere botatzen diogu. Orain ja, osagai guztiak nastuta ditugula, euki behar dugu masa bat, non ez dan izan behar oso gogorra, baina eskuekin landu daitekena. Horrela, forma emateko asko zerrexago izango da. Sweet Roma 2014an hasi izan, proiektu hau nire izpaketa bion ideia bat izan da, betidanik gustatu izan zaigu gozo mundu hau, bai egin, bai jan. Orduan, egun batean pentsatu nuen eta zergatik ez, guri gustatzen zaiguna baldin bada, zergatik ez honekin hasi. Gure helburua lortu alizateko. Sweet Roman badago edarien zati bat, oso tradizionala da, kafeak, infusioak egite ditugu. Baina, bai, zerbait berezia baldin badaukagu da, edarietan infusio, kafe desberdin asko, eta gero jateko bidean cupcakeak, cake popak, da oso estatu batuetako janaria, ez? Eta pentsatu genuen hori zala hemen falta zana, ez? Donostin falta zan puntu moderno hori. Galdetu behar baldin baiazun ere 3 produktu nagusienak izango zean cupcakea, brownia eta gazta tarta. Ordutxo bat eukiko dugu gure masa hozkailuaren barruan, ikusten zuten bezala, orain asko zerrexagoa da lantzeko, eta guk azkenean kortadore desberdina ditugu gabonetakoak, baina gaur panpintxoak egingo ditugu. Masa jartzen dugu, 2 paperen artean ez pegatzeko, lodiera berdina albaldin bada, eta gure kortadorearekin forma ematen diogu. Orain gure gaietak ja bandejan ditugula, labera sartuko ditugu, eta listo. Oztu dira ja gure gaietak, baditugu hemen ja guzti zotzak, guk horrela utziko ditugu, baina etxean edozein apaingarrirekin apaindu daitezke. Joseba, hemen dituzu gure kanelazko gaietak, gabon hauetan egiteko planezin hobea, eta hemen itxoiten zain dugu Sweet Roman, nahezunean, ongi etorri izango zea. Eskerrik asko. Hau, Paola, zenba gauza goxo eta goxua egite dituzuen, mila esker, ore bat zuri berriro ikustia, eta benetan, nahezunean, berriro guzaioen gogea zure gozo gintzen bat, esautzeko, ikusteko, eta alde unian bertatik pasata dastatzeko, ez da? Bai. Bueno, musu potolo bat. Gurian jarraituko dugu, beitu, hemen txen, beitu nola murriztu zaigun, hemen dakau tipulina, baratzurila eta zagardua. Ez dago beste ezer. Ingozuna da, kontuz, honea bota, birrindu ondo,
ondo garbitu, eta Bai. gio bertan jarriko dugu. Birrinduta gero, Vale. bai mingainatekin ateako dugu, eta botako zu sartai berdinea, Bai? eta ingo zuna da, hartu, hau, eta hau jarri, gaina bota, eta iragatzen Vale. dugu txukun Ados. jarteko, bale? Oso. Hau, zure kontu, Bai. hemen inbiar deuna da, behitu nola dakaon ja, opa, konpota zeitxura hartzen nahi dan, pasak botako ditugu, nik uste dagoen nola txiki dian, oso ikan botako ditugu danak, venga, danak, bale. Piskat itxin, Dena barruan. tapa, txatikan piskat lehortu baino, obera tapan, da zuba joan lagadeu, hor hidratatuko dia pasa guztik, eta hidratatzen dianean, behitu ja, zagarra nola dakaun, xamurra. Eta ni limoia desente bota jo, osea, guztatzen zait, ez Bai. otia hain gozua, baizik, eta Garraza zitriko jo puntu pixkat. hori eukitzia, bai. Ingo deuna da, tapatu, eta esan deunean, zua basu jarri, ez erretzeko. Eta hemen ere perretxiku martxan dazkau, honei batzuk pikatu botako jo, eta gero ingo deuna da, azpizuna, saltza hortan sartu, epeltzeko eta plateraratzeko. Eta hau esan da, mingainak zerritu berdio ematen, leire? Bai. Ondo mate jo zulua gainea, Notatzea jende kine aritzen zerala eta horre, jendi atenditzen. Bueno, bai, ala ibiltzen egia esateko, bueno, museoa, bueno, dimentsioz ez da oso handia, baina, bueno, urtean Zenbat jende pasatzea? 12.000 bat bisitari 12.000, Bai, Bai, pasatzen hemen dira. baino gehiago, bai. Denak sukaldian jarriko bazen ditu, Bai. Eta, bai, egia esateko hortxe biltzen geha, baina, bueno, oso gustora, azkenian jendea ondo pasatzea dator, eta ondo zuria- pasatzen duen bitartean, gure kultura ezagutzea baita ere, eta, bueno, egia esateko oso gustora ibiltzen geha, ez? Notatzen zaizu, notatzen zaizu. Ezagutarazten Eta ze beharrezko eta garrantzitsua da hori. Norbait jutean ian goguak inartzia eta gustatzen zaiona ondo erakusteko ezin hobe. Bai, azkenean denoi gustatzen zaigu, ez? Nunbaita juten geanean, bueno, ondo hartzea eta... Eta aditu bat egotia, eta bertan maite duen produktu norbait topatzia eta goxatzeko, ez da? Eta bertako norbaitekin egotea baita ere, ez? Gudi Azkenean gabe. egia da gure gana datorren jende asko, bueno, askotan, sagardoaren kulturarekin duten lehenengo kontaktua izaten dela, baina baita ere, bueno, gure hizkuntza, ez? Euskeraz, bueno, ikasten dituzte baita ere hitz batzuk, sagardoan kulturako hitz batzuk, eta, bueno, badago lako, bueno, hartu duen polit sortzen da, ez? Bisitariekin, eta bai, egia esateko oso gustoa. Leire, eta leno, aipatu ezu, Sagardo foruma, eta hori noiz ospatzen da zehazki? Bitu, egiten deu, antolatzen dugu 2 urtetik behin. 2 urtetik behin. Bai, eta normalean izaten da beti aztaro amaieran, abenduaren hasieran. Eta normalean egiten dugu 2 tokitan, Astigarragan eta Donostian, azkeneko ediziotan kursalean egin izan dugu. Eta, bueno, daukan berezgarri nagusitako bat forumak da, ditula, ez dakit nola esan, arlo ezberdinak edo, ez? Alde batetikan, hitzaldi batzuk, etortzen dira mundu osoko adituak, ez? Sagarran adituak, sagardoan adituak, eta behaien hitzaldiak edo ematen dituzten. Eta gero, ospatzen dugu baita ere, nazioarteko sagardo azoka bat, eta, bueno, bertan azken edizioan izan ditugu denera 24 ekoizle, bertakoak, naziokoak eta nazioartekoak baita ere. Eta, bueno, hori kursalean egin dugu, eta bisitariek, bertara gerturatu dian bisitariek, aukera izan dute, 100 gora produktu dastatzeko, ez? Eta, bueno, egia esateko oso itzordu polita izan da. Eta hortaz gain, antolatu dugu baita ere nazioarteko sagardo lehiaketa. Vale. Eta, bueno, egia esateko... Zenbat nazionalitate ondia bertan? Bai, bitu, aurten parte hartu dute denera 19 herrialdeetako sagarduak. 19, Bai, mundu osokoak. Eta denera 262 sagardo ezberdin. 262 sagardo ezberdin, Bai. Eta horre nola inda kata. Bueno. Eta probatu ditu danak. Bai, dastatzaia izatea igual gustatuko zitzaizun, Bai, baino hainbeste ez, hoi dastatzia baino gehiago da, Bai, Hoi nola kudeatzen da hori egiteko? Hor dago, osatzen dugu epaimain bat, sektoreko adituekin eta... Honekin zanpatu nagazu. Bai, honekin ningo dut. Hola, garbitxo txuko dugu hemen, bai. Eta, bueno, osatzen dugu dastatzen duten aditu talde bat, dastatzaile batzuk, eta bertakoak, eta kanpotarrak, eta naziokoak ere bai. Eta, bueno, maitan banatzen dira, eta dastatzen juten dira sagardoak, eta
beraien balorazioak ematen, puntuatzen, eta bueno, horren Zuri arabera... tokatzen zaizu dotia hor dastatzen bai? Ez, dastatzen ez. Nahi beste lan batzuk iten tokatzen zait, itea, baina Danak kudeatzea, ez da? Bai, ze horrek atzetik ere badu lan bat, ez? Azkenean, puntuazioak hemen eta gero, domina batzuk urreak izaten dira, beste batzuk zilarrak, brontzeak, orduan, hor txibiltzen geha, bai. Eta noa juntztan, sarila, ozen egirabazizun, aurtengua? Bueno, sari ezberdinak oten dira. Lehiaketak dauzka denera 9 kategoria desberdin. Bai, zertan salkatzen dira 9 kategoria horiek? Bai, pixkat produktu sagardo motaren arabera, ez? Badago, garraztasuna nagusi duten sagarduak, sagardo naturalak, udardoak, postretako sagardoak, apardunak, daude 9 kategoria ezarrita, eta orduan kategoria bakoitzan egoten dira dominak, urreak, zilarrak eta brontzeak, eta gero kategoria bakoitzan egoten da irabazle bat. 9 kategoria denera, 9, eta gero denetan aukeratzen da produktu bat lehiaketako bereziena bezala, ez? Eta zein izan Best of show deitzen diogu. Best of show. Bai, eta aurten Lo mejor del show, honena, hori da, bai, bereziena, eta aurten irabazi duena izan da Suediako sagardo bat. Vale. Zaporetako sagardo bat. Zertan antzematea inbeste hori, Europako sagardoiek eta guretik, zertan desberdintzen dira gehiena? Bueno, da batez ere sagardo mota, ez? Ze kategoriatakoa dan, ez? Eta gero sagarrak. Hemen daukagu Euskal Herrian altxor oso handi bat, eta da sagarrak, ez? Ditugun bertako sagar barietateak. Eta normalean guk sagardo egiteko erabiltzen ditugu sagardotako sagarrak. Da, beste herrialde askotan sagarra badituzte, baino maiko sagarrak. Gozoa kategoria hori, ez da gure gaxi puntu hori. Hori da, sagarra beha da desberdina, eta orduan, sagar horrekin egindako produktua ere, desberdina da, izan daiteke gozoagoa, edo aparduna, edo, beste mota bateko sagardoak, ez? Eta, egia esateko, oso interesgarria da, ez? Dastatzea beste sagardo horiek, eta, gero agian batzuk ez ezkiu gain beste gustatuko, edo, igual, ohituagoak gaude betiko sagardora, ez? Sagardo naturalera, baina, oso interesgarria da beti ikustea, ez? Azkenean... Noski, zer da hon, zeiten gailak hortikan, eta nundik noa ebitzen dira. Hori da, eta, sagardo foruma hortarako oso aproposa. Bueno, hemen dana indegu, leire? Itzen, da perretxikok inda, konpota inda, eta hor dago azpizuna epeltzen. Epeltzen ez berotzen, azpilikan ondo berotu deu, guain ingo deuna da atera, moztu ingo pixkat, jarriko dugu azpian zaharduan saltxatxua, eta ea nola ateako zaigun, guain bakizu hau izaten da beti, mosketa hau, ze musko ateatzen dan, baina ni ustez xamurrein deula, markatu bakargin deu, eta ni ustez azpilika nahiko gorri dakaola, eta azpizuna nahi gola guztez ikutxin da, ez dakizuri. Neri ere bai. Nire bai. Nahi duna gehioin, denbora gehiago utzi hor, okeo moztu, berriro sartu, epel puntu bat eman irikita, eta orduan barroaino ingoa, eta ez du hainbeste odoltxo eukiko. Ingo deuna da guain, hemen. Jarri, azpin, saltxatxo berezi hau, indeuna zagardokin. Vale. Bat. Eta bi. Vale. Guain hemen, azpizuna. Dana jarriko aldeu. Ba, ez da? Venga, dana jarriko deu. Bai. Horrela, xe. Lagungarri. Vale, pixkatola irikita. Ea rein deu, horrek gatza potolua eskatzen nahi da. Txura primerako dauka. Xe. Eta, guain, lau perretxiko alde batetik, eta konpota pixka bestetik. Indeu, gaurkuare. Ondo. A ber, moldatzen nahi zen. Hola, xe. Perretxiko batzuk hemen. Oso ondo. Eta hau ez dala inbeste zigindu, konpota pixat hartuko dugu, ez. Zeatik batzu jatan, gau honek, eta ez dela hurrengo hartzeuna konpota batzu zaporiak ineharra gau. Nasketa raro xamarra. Ingo deuna, derra hartzen deun, limoia sali gabe. Bai, hemen txe, horrela xe. Konpota pixkat, bale, hor azpizuna perretxikokin, eta aita esateun bezala, horre berde pixka berdu, bandera berdu horrek, bandera, banikoa bere bila. Bueno, hemen txe dakau, gaurko. Errezeta indeuna, azpizuna, zahardo saltzakin, perretxiko batzuikin, eta konpotatxua. Eire, mila esker retortzegatik. Zuri, Joseba. Jarraitu goxatzen, goxatu arazten berta jute jandan noi, eta gure produktua sustatzen. Oso ondo, mila esker, Joseba. Mila esker zuri, eta launak urte berria ondo hasi. Aio, belaio.